curiós nik uste dut lehenengo disko horiek hobekiago ikusita daudela, ez? Batzutan egiten genuen gauza rockeroa bago beste batzutan poperoa bago eta beti tarte horietan, ez? Honetan folkiago uste dut nik bueltatu garela alde batetik, adir, kantu meintzen daiko folk estilokoak direlako, baina Egoko lautadaren ertzetik disko berriaren euskal musikagintzaren lehen lerrora itzuli da Balerdi Balerdi. Toño Muro taldeko abeslariarekin izan gara. Beti danik entzun ditugu musika nolabait ereduetatik eratzen dugula kantu berriak edo egiteko. Nire zaizkit gustatzen nolako mezu garbia duten hitzak edo kantuak ez ezin gustatzen. Eta batzutan ez dira kezka bereziak eta kasu honetan ere, ba bueno, horrelakoak dira gauzak, ez. Baina ez dut ez dakit ez dago aldarrikapen bat edo lako zerbait ez hitz horietan, baina kezka batean mina eta poza nire bihotzean. Hitzak egiten dituzu zure kezkekin edo bueno, zure obsesioekin batzutan ja.